Gaurkoan Malerrekako Donestebe herrira etorri gara herri-herri saioarekin eta eskualdeko udal sistemaz, bizimoduaz, ekonomiaz eta kulturaz mintzatuko gara besteak beste. Eta beti bezala saioaren amaieran bisita gidatu bat ere egingo digute. Irrikitan gaude eskualdea ezagutzeko, beraz goazen saioa astera. Gaurkoan Malerreka eskualdea ezagutuko dugu eta horretarako lehenik eta behin Amets Indarekin hitz egingo dugu. Egunon, Amets. Egunon. Zer moduz? Ongi, nitxe. Pozten naiz. Zu Zumbillako alkatea eta Malerreka mankomunitateko kidea zara. Bai. Lehenik eta behin elkarrezketarekin hasteko, azaldu iguzun geografikoki non geratzen den Malerreka? Bueno, Nafarroko iparraldean kokaturikan dago, muga egiten du Bortziriak, Baztan, Ultzama eta Aralarreko iparrarekin, Mendateko iparrarekin, eta Bidasoa ibaiak zeharkatzen du bailara bat. Eta zenbat herri osatzen dute eskualdea eta zein dira? Bueno, horre badugu bereizgarri txiki bat. 13 udalak osatzen dugu bailara, baina 15 herri da. Bertizarana udal konposatua da eta orduan ba 3 herri osatzen dute. Netara 16 barkatu. 15 eta 16 denera. Eta administratiboki orduan nola funtzionatzen du? Bueno, 1983an, garai hartan zeuden udal hautetxiek erabaki zuten mankomunitatea osatzea, zenbait gaietan elkarrekin lanean aritzeko. Orduan, mankomunitate honek batzar orokor bat du eta batzar orokor horretaz gain lehendakaritza, orain behintzat Labaiengo alkatea da lehendakaria eta Eratxungo zinegotzi bat lehendakari ordea. Eta bueno, horrela da pixko bat erakundearen funtzionamentua. Gero egoten dire batzarrak pixko bat zerbitzuka banatuak, eta zerbitzu bakoitzan egoten da batzarburu bat, baina gai guztiak asanbladatikan pasatu behar dira aurrera eramateko. Eta zerbitzui dagokionez, ze zerbitzu eskaintzen ditu udal bakoitzak bere aldetik eta zein mankomunitateak? Bueno, hasiko naiz mankomunitatekotik, ze mankomunitateak ematen ez dituen gainontzeko guztiak udalak ematen dituzte. Mankomunitatetikan denak elkarrekin ematen ditu euskara, zaborra, gizarte zerbitzuak eta garapena. Gero, ura goi horniduran eramaten dugu Bortz udalek gure aldetikan, eta babes ofizialeko etxe bizitzak ere, horro bat dago bertze erakunde propio bat, eta horretan ere denak daude bi herri ezik. Hori da pixko bat, hemendik lantzen dena, eta horretaz gain, udal batek dituen gainerako zerbitzu guztiak turismoa eta garapenak kenduta lantzen dire udaletik bertatik. Gaur hemen mankomunitateko egoitzan gaude, nola koordinatzen zarete, zenbatero biltzen zarete? Bueno, ofizialki minimo egiten dira bi batzar orokor urtean, baina gero gaien arabera maiztasun gehiagokin sortzen diren gaien arabera. Eta batzarretako bilerak maizago. Nafarroko gobernuk udal maparen berrantolaketari ekin dio, eta lege proiektu honen arabera Nafarro 12 eskualde izatera igaroko litzateke. Ze iritzi duzu honen ingurun? Nik uste dut beharrezkoa zela berrantolaketa bat egitea. 80. hamarkadako lege batekin ari gara lanean eta gauza guztiak egokitzen diren bezala administrazioa ere egokitzea ongi dago. Kontua da, kasu honetan adibidez, guretzat eskualde natural batean gaudela. Gaur egun ere, zenbait zerbitzutarako Bortziriak eta Baztanekin batera lan egiten dugu. Zaborren kasu, gizarte zerbitzutan, edo euskaran adibidez. Eta, orain badira zenbait gauza orain finkatzeko daudenak, lan hau nitzegin beharko da horren inguruan.
Ostiralean izan zen Nafarroko udal eta kontzejuen federazioko bilerare, aurrera atera da proposamena, baina badire zenbait puntu oraindik argitu barrak, eta bueno, badirudi Nafarroko gobernuak onartu ziren landu beharreko 8 puntu horietako 5 ere ja, bueno, pues, onartu dituztela, eta jarraitu beharko dugu denbora luzez honekin lanean. Bai, ez da. Bai. Eta zehazki Malerrekari zertan eragingo lioke? Bueno, ba, gaur egun ja lantzen ditugun gai horietako batzuk pues, landu beharko ditugu bertze aipatutako bi mankomunitate horiekin batera. Pues, Zaborrak, gizarte zerbitzuak eta ura goi horniduran. Eta gero, ba, bueno, aldatuko da pixko bat barne konposaketa ere, idazkariak eta egonen dire mugimendu haunitz, oraindik ez dakigunak oso ongi nola izan. Ikusteko dago, ez da? Beraz, zuek baikorrak zarete, baina igual kezka nagusia edo, bueno, ikusteko dagola, eta... Bai, bai, hori da. Bueno, baikorrak, pues, nire kasuan ikusten dudalako, berrantolaketa hori beharrezkoa zela. Baina hori, oraindik inzertidumbre edo haunitz daude, eta horien inguruan inork ere ez dugu oraindik erantzun. Sakon bat, orduan ikusi beharko da, lan honitz egin beharko da eta ikusi beharko da. Hori da, ba ikusiko da. Ba, amets mila esker, tartetxe hau eskaintzeagatik eta horrelaxe jarraitu lanean. Bale, eskerrik asko. Malerreka ezagutzen jarraitzeko urrengo elkarrizketa nola ez, Jon Tellechea mankomunitateko kidearekin egingo dugu. Egunon, Jon? Bai, egunon. Zer moduz? Ongi, ongi, zer marko du, bai. Bueno, kontatu eguzu, nolako eskualdea da Malerreka? Bueno, hemen mendialdeko eskualde bat, nekazal ere muga dena, egien bat, eta gero, ba, bueno, amairu herri zosatutako bainera bat edo eskualde bat, berizitasun batzuk badaude, ba, Malerrekan sartuago de denak, baina hor bertizaren badago herri multzo bat, gero goiko herrietan ere hor denboraz beste izen batekin bildua egin neuden, Basaburu txikia edo Basaburu menor izeneko eskualde txiki bat, hor gaude Ezkurra, Eratsun, Saldi eta Bintzala baien, eta bueno, denak elkartu ginen Malerrekako horretan, baiara do, izeneko hortan eta orduan gehoztik hortan segitzen du. Eta Malerrekarrak nolakoak direla esango zenuke? Ez dakit, ez nik uste ez dugun ez errola berezitasunik izango bestetatik, ez dakit. Baiara ze evoluzio mandu azken urteetan? Nik uste mantendu garela biztanlez eta gehien bat beko parteko herrien gatik, goiko herri txikienak, horiek denak behera guazi, eta nabarmen gainera. Baina, bueno, globalien nik uste mantendu garela biztanlez eta. Eta egun egoera ekonomikoa nolakoa da? Ekonomiko aldetik nik uste oso gaizki ezkerela egonen, enplegu aldetik eta azken aldiara atere diren datukin eskualdean nahiko langabezi eta txikia dago, eta bueno, denboraz igual behar bada hemengo lantegi edo fabrika handien horiek jende gehiago eri ematen zioten lana, baina ba, Iruña aldera edo Gipuzko aldera edo jende gehiago mugitzen da, eta bueno, jo nik uste alde hortatik nahiko ongi garela. Gero, ba, bueno, nekazal aldetik, ba, aldin jende gutxi dago hortan dagoena, hor baina hartiko dela jetxera bat jendean lan egiteko maneran, baina bueno, bestela enplegu aldetik eta nik uste nahiko ongi gauden. Ondo zaudete. Zum hemen goazara, hemen bizizara, zein da zure ustez eskualdean potentziala? Potentziala, bueno... Edo duen alderiko berena, edo... Neko leku lasaia edo leku naturaldetik eta leku politia da, eta hortan ez dago... Behar bada, pues igual, turismo aldera edo enfokatzen ari da azkenak urte horietan gehien bat hor mengo jarduera. Lantegiek eta txikitu diren nien, baina beste alternatibak ere bilatzen diotu, eta hor duen nekazal edo abeltzaintza ere gero eta berago doaie, hor duen
zerbait berria edo ezberdina bilatzeko, ba, nik uste hortara doien. Eta alderantziz, ba, eskualdea duen gabeziren bat, falta zaion zerbait? Behar bada, igual bertan lantoki gehiago edo ez dakiten ze modu beharko luken izan, baina igual hainbeste jendea ez mugitzeko eskualdetik, ze kanpora mugitu behar da, eta mugitze horrek ba, beti ekartzen duen arriskua da, ba, kanpon baldin moduzu lana bizitzen bertan erditu ezakikela, eta orduan ez dakite beti poblazioaren mantentzeko eta hori da. Hola ikusten duenik. Eta hemen lantokia jarrita, ba, aseguratzen da beti ere bertan geratzea. Bertan baldin mazara, ba, erraxo da bertan geratzea. Mankomunidadean, etorkizun urbilean, ze proiektu dituzu eskuartean? Oain azkeneko urte honetan gaude garbigune edo punto limpio izeneko hori prestatzen, egin dugu nabe baten erosketa ere, eta oain gelditzen zaigu egokitzea. Zaborran kontu hau ba, arazo ere bada, azken finin, eta horrere irten bide bat eman nahi izateko, ba, eta gainera, Nafar gobernutik, eta behartzen gait juste holako leku batzuk izatera, orduan ba, hortan gabiltz, eta nire, proiektu interesantea gainera, ez dakit beti reziklaje, eta zaborren arazo horreri aurre egin ahal izateko. Hori da. Eta, bueno, zu mankomunidadeko lehendakari moduan ari zara orain, zein dala esango zenuke ondo gobernatzeko edo agintzeko modua? Ez dakit, ba, nola, alik eta zerbitzu eta lanik gehiena nola egiten alduzun, diru gutxikin edo neurrian benipin zorpetu gabe eta hola saiatuzkoen ikuste nahiko ongi gobernatu izaten dela. Garrantzitsuna hori ez da. Ezin dugu bestelare nahi hainbeste gastatu eta egin, ze badaude hor lege batzuk eta bete beharrekok, eta jo, bueno, saiatzen gara alik eta hobekin eramaten. Eta amaitzeko azken galdera bezala, nola definituko zenuen eskualdea hitz batean, pare batean? Ez dakit. Lasaia, natura, aipatu diazu, igual hortik. Bai, lasaia, eremu gehien bat euskaldun ere bai, eta naturaletik, ba, ez dakit, oso polita ere bai. Primeran, ba, eskerrik asko, tartea eskaintzea gati, Jon, eta hurrengo bat arte. Bai, eskerrik asko zai. Eskualdearen udal sistemaz, komarkalizazioaz, ekonomiaz eta bizimoduaz hitz egin dugu besteak beste, eta orain kulturari heltzeko unea da. Horretarako nire alaboan dut Marga Erdozain, egunon. Baita zuri ere, bai. Donestebeko kultura eta euskara zinegotzia zara. Bai, ala naiz, bai. Lehenik eta behin elkarrezketarekin hasteko, nolako eskualdea dela esango zenuke Malerreka? Euskara dagokionez, ba, bueno, aipatuko nuke, bueno, beti gauza honak aipatu behar direz da. Ba, landa eremu bat batean bizi garela, kulturari dagokionez ere altxor badire, baina nik uste altxor hoien garrantzia zedola jabetu gara, baina nik uste dut indikan hor lan handia badela, eta ohartze horrek zer dakar, ba, gero nola bultzatu, nola hobetu, eta nola saldu kanporari begira, baita gure biztanlei begira. Ba, gero ja sakonduko dugu, baina hola, bueno, sarrera gisa hori aipatzen alduz. Bai. Kulturalki aktiboa da? Kulturalki aktiboa da, baina nik uste kirolaren jardueraren ondoan edo lai harrita, ba, orain dikan nik uste dut aktibatu egin behar dela gehiago. Eta horrek ez horrean nahi, ni beti, bueno, eta komentatu izan du da, eskualde honi, kirola ezaio soberan edo ez deus ere, baina eta bultzatu, segitu behar da bultzatzen bertako kirol jarduerak, eta baina nik uste dut hor
kulturen inguruan oraindik erronka handiak baditugula. Orduan kulturari falta zaio, eh? Eta bueno, nik ez da lehiatu behar noski kirolarekin, baina hor nik uste dut kulturari dagokionez bai, eta falta zaio, bai. Egun eskualdeak ze zerbitzu kultural ditu? Ba, hori da eskualde honek duen arazoetako bat. Donostiak 1700 biztanle inguru ditu. Baiara osoa 5.000 inguru, eta orduan dakigun bezala askotan zerbitzu honiz edola hau da, teknikari dagokion arronkak edo aferak eta biztanleko puru txikia izan da, ba, igual ez ditugu, ez ditugu. Eta ez gara llegatzen nolabait sartzen diren minimo hoietara. Orduan, momentu honetan kulturari dagokionez, ba, tokian tokiko ekarpenak edo bultzadak azpimarratuko nituzke, eta kontuan hartuta zer txiki garen malerrekan, ba, hori ze, orduan zaitasunak izaten dire. Eta Doneste bi dagokionez, ba, gainera alboko herriekin alderatuta, ba, bai, handia, baina azken finean 1700 biztanleko kopurua zari gara. Ez da ere izugarriko. Bai, harako handiena, baina herri txikia izaten jarraitzen du. Orduan, ba, bueno, zailtasun horiek hor daude, eta gero eguneroko tasunean edo nabaitzen da. Baina, bueno, hor nik azpimarratuko nuke badirela ekimenak, eta orduan igual egin behar dena da ekimen guzti hori bizkot koordinatu, eta bueno, nik uste dut orain komarka edo balizko eskualde hori sortuko baliz igual jauzi bat emanen litzateke, eta bueno, hor dago, etorkizunak ere erronka ederra jarri digu malerrekako biztanle guztiei, bai. Biztanleak aipatu dituzu, elkarte kulturalak badira? Badira, bai, eta igual ez gehiegi, baina daudena dire, ba, ekimen, ez abez batzaren inguruan edola, Donostiako kasuan bada abez batza, mendia abez batza, ibilbide oparo duena, eta txalotu behar da egindako ekarpena, eta burutzen ari diren ekimenak, dantzaren inguruan ere azpimarratuko nuke, dauden jarduerak eta hor zelan egiten den, eta azken finean euskal dantzak eta gure kulturaren zati handia izaten dire, eta gero kulturaren barrenean gure kultura ezin da ulertu euskera gabe, eta orduan hor ja azpimarratuko nuke batez ere bertako mankomunitateko euskera zerbitzuak egiten duen lana, eta hor ja hor badire ekimen batzuk azpimarratzen direnak, eta batzuk aipatzearen, aipatuko nuke malerreka kantuz, ekimen honekin ja nik uste dut zei bat, bueno, igual aukertuko naiz, baina urte dexente da mazkigula, hilabetero lehendabiziko larun batean hautatzen da herri bat, eta 13 herri izan da, hori zirkuit hori egiten da, eta dagoeneko nik uste dut adiez Donostiaben, igual 4. edo 5. aldia ospatu dela erraten aldut, orduan horrek zesan nahi du, adidez malerreka kantuz ekimen hau, hori ze, edo ekimen honek ja ze sendotasuna duen. Beste udazkenean adidez izaten da udazken bira kulturala, eta hor ere gauza bera helburua da herri guztietara llegatzea, eta hor ere mankomunitateak apostu egin du herri txikitara ere ailegatzeko. Etxepare saria ere gure mankomunitateak babesten du, eta orduan jarduerak osagarria ere izaten da sari horretaz, bueno, ekarpen ekonomikoaz gain, eta hori ere urtero bermatzen da, ziurtatzen da herri malerrekako herri batean edola egiten dela, eta bueno, aprobetxatuko dut dakigun bezala sari duna bertako Dani Martirena, eta hori ere azpimarratu egin behar da
Ba, bueno, gure baiaran ze artista handiak ditugula, iazko literatura saria ere Luis Garderi eman zitzaiola, orduan, bueno, gero igual sakonduko dugu, baina hori azken finean ere gurean ere baditugula artistak, idazleak eta eta gero, bueno, gero ja pizkot igual done beste beko agendan edola sakontzean, pues pizkot guk ere ze ekimen edola ditugun aipatuko ditut, baina nik nolabait pizkot agenda bai, bueno, hor nolabait pues pizkot hori egin dizuet, ba euskera batzordeak kulturaren inguruan egiten duen lana, euskera zerbitzuan, bueno, bere lanik handiena eta lehentasunen artean euskara normalizazioen aldeko apostua eta horre, baina bueno, ez dagokit niri hori aipatzea, baina bueno, nik hor nolabait ikusten dudana da, horren barrenean, zerbitzu horren barrenean, euskal kulturaren presentzia eta bultzada nola egiten den zerbitzu hortikan, horretatikan. Gero, Donestebeko udalari dagokionez, duela 3 urte udal talde hau ba bueno, pues nola aginte makila edo hartu genuelikan, bai konturatu ginen, ba nolabait eta gainera herritarrek hala eskatzen zuten, ba nolabait kulturaren aldeko apostu sendoa egin bar zela eta orduan bai, lehen da biziko urtetikan ja agenda ekimena edo martxan jarri genuen, eta helburu hori zein zen. Ba, helburu hori zen, eta bueno, hierra ba, gaina prestatzen edola bilera idekiak egiten ditugu, guk ikusten genuna zen, hemen bertako batzuek izugarrizko lana egiten zuen, talde lana edo norbanakoen lana, orduan helburua zen nolabait jardura guzti horiek koordinatzea, elkarren berri izatea eta gero horretaz gain bai udalak ja aurrekontuetan bai hasi zen diru laguntzak edo gero ta altuagoak edola ezartzen zere sartu ginen 2015. Urtean ez zen dirurik agendarako eta momentu hontan ba ditugu ja 12.000 euro agenda polit bat edo izateko. Orduan, hori zen helburu, ez da? Ba, nola bai koordinatu eta bultzatu bertakoek eta norbanakoek dituzten ekimenak eta aparte jarduera osagarri batzuk edola osatu. Eta helburua zein zen, ba ilabetero nolabait agenda bat den artean edo plazaratu eta koordinatu, ze konturatzen ginen batzutan igual egun berean bi ekimen, eta ez da ona, orduan nolabait eta norbaitek antolatzen baldin bazuen ekimen bat, eraten genio jo, baina kontuan hartu egun berean eta ordu berean, orduan hori poliki-poliki eta koordinazioari esker, eta hori da txalotu edo eskertu behar dudana, ba lortu da edo bidean ari gaila. Ze hauniz hobetu hobetzen aldugula? Ba, por supuesto, baina bide hori nolabait jorratu genuen. Eta ardun ja agenda horren barrenean oso anitza eta saiatu gara, bueno, ba izan dugu bueno, hor azpimarratuko nuke liburutegien barrenean aipatzen egiten diren ekimenak eta hor dugu 3. Urtez ipuintxokoa. 0-3 urteko umetxoendako zuzentako ekimena. Aste artero, ba, ordu batez edola ahozkotasunaz, ipuingintzaz eta musikaz gozatzeko aukera badute eta egiaran ekimen zoragarria eta urtetik urtera ba, bueno, bere jarraitzaile izan dituna eta hori azpimarratuko nuke eta gero ja momentu hontan ere liburutegia badu bere irakurle taldea aipatuko nuke denak emakumezkoa direla eta bueno ilabetean ben elkartzen dire hautatzen dute liburu bat eta bueno hori ere pues aitze ekimen zoragarria iruditzen zaigu eta aurten ja udalak bultzatuta ba sormen tailerra edo idazketa tailerra edola izan du dugu eta hori ere ba bueno oso arrakastatsua izan du den ekimena. Zenbat ekimen eta ba, proiektu. Bizkot horien liburutegi eta gero ja aparte ba izan ditugu pues bersolaritza edo bertso emanaldiak, antzerki emanaldiak, txontxongiloak, ba bueno, eta gero beste ekimen bat edola abian jarri genuna duela 2 urte izan duzen udazken literarioa. Hor ikusten genuen gurean ba genitula idazle hauniz eta orduan lehendabiziko urtean aukera eman genien bertako
eta Malarrekako idazle guztiei, ba, gaina izan duzen oso bitxia, ba, ba, bueno, gehiena gaina urte hartan liburuak idatziak edo labean zituzten, eta bueno, ba, zoragarri izan duzen, eta gaina gero ez dakit, gero kontratu ginen, urren urtean gehia gehienek ere segitu zutela idazten, eta bueno, pues, hor ikusten, ba, eta beurek eraten zuten askotan igual, jotzen dugu kanpora, eta gure artistak edo la horri, eta, bai, eta bueno, gero hor azpimarratuko nuke, bos, iaz, Luis Garde sariduna, bueno, bertakoa edo la izate, pues, guretzat ohore handia izan du da, bai. Eta bueno, hori xe da, pues, pizko da agendaren helburutako bat, eta bueno, ilusionatu gaude, orain ja udan, pizko, ba, gizu, udan bestak eta parranda eta beste jarduera batzuk izaten dire, baina udazkeneko agenda ja atontzen ari gara, eta urri aldera, ba, berrartuko duzu, hori xe, bai. Eta azken galdera moduan, hemen eskualdean bada jairi, ba, herri guztiek elkarlanean antolatzen dutena edo? Betu uste dut, okeres baldin banago, zazpigarren edizioa izan du dela aurten, Malarrekako eguna. A ber, ederki sakondu duzu ezuen, azken finean baiara hau zer den, nolakoa den, zer erronka dituen, etorkizunari begira, eta bai. Orduan duela, ba hori xe, pues, zazpi bat urte edola, autetzi batzuk edo, ba ikusiten nolabait baiarako sentimentu edo zera hori bultzatu beharra zela, eta orduan beste apoieta hau edo antolatzen hasi ziren. Maiatzaren azkeneko larun batean ospatzen den besta izaten da, eta helburua zein da, ba, nolabait auzolanez, ba, besta poietori antolatzea. Herri bakoitzak bere ekarpen egiten du, ba, herritarri parte hartzen dute. Bai, dantzaria direla, joalduna direla, abesbatzako kideak, gero bazkaria ere auzolanez prestatzen da. Eta aipatuko nuke, pues, aurten ja 300 baino 300 tapiko lagun edola zera elkartu ginela bazkaltzen, eta gero jarratsaldean izaten dire edo pilota partidak edo aizkora postuak, txokolatada, Maurice, eta gero gaboian ja, pues, gaztendako, ba, musika eta parranda. Eta hori ze, orduan ja 13 urritikan ja 7 edizio izan da, ba, bueno, pues, gelditzen dire beste 6 herri. Urtero herri batek antolatzen du, aurten Zumbilari tokatu zaio, eta helduen urterako, ba, ja, egun berean, ba, urrengo urtean antolatuko duenak, ja, kasu honetan Ezkurra hartu zuen lekukoa. Orduan, hori ze, hori azpimarratuko nuke. Orduan, besta horrekin ikustu jarraitu behar dugula, eta konstienti izan behar dugula, erronka uniz baiaran baian hartu behar ditugula, eta orain baiara, eta orain ja Euskalde maian, zarkit, nola joanen den afera guzti hau, baina bueno, gauzatzen baldin bada, berez eskualde naturala da, gurea, eta zenbait gauzutarako, baina ikustu aman komunak baditugula, gauza uniz, eta bueno, ba, ilusiona, ben pin, badakit beldurrak eta badirela, eta herri txikiak pentsatzen dute desagertuko direla edo arrisku hori badela, nik uste dut alderantziz, herri bakoitza naiz eta txikia izan edo la mantentzen alduela bere nortasuna eta bere indarra, baina gero kostinti izan behar dugula, ze erronka ditugula, baia eskualde mailan, ez da, ekonomia aldetik, kultura eta hoize. Primeran, bai. Ba, mi esker Marga, xehetasunekin azaltzeagatik sakonki informazio kulturala, eta ba, horrela xe jarraitu lanean, eta hurrengo bat arte. Bai, atzen du zait, eta aipatu behar dut euskaren inguruan, ba, euskeraldia, denok dakigun bezala, ekimen Euskal Herri mailan egin den ekimen honekin, ba, ba, bueno, olatu hortara ere Malarreka igoko dela. Eta hori ze, orduan buru belarriari gara lanen. Horretan ere, proiektu horretan ere. Atzo hain zuzen ere mankomunitateko bilkura orokorra izan zen, eta ondoren autetzi guztiek edo hola egin genuen, bueno, pues, argazki pollita, maskotak egin dira. Eta orduan, ba, ba, bueno, hor bada, talde bat lanean, baina bueno, atzo jazen eguna, ba, herri guztiei edo autetzi guztiei ekimen honen berri emateko, eta implikazioa, dakizuen bezala, bueno, zuek ere buru belarriariko zaitu honetan, ba, azaroren 23-tik abenduaren 3-ra bitarte
horize, eta ordun malerrekan ere 11 egun hoietan, ba horize, edo ba gurean ere euskeraldia ba ospatuko dugula. Noski baiet. Ba mi esker, Marga. Zuri, zuei. Ba, beti bezala gaurkoan ere bisita gidatu bat egingo digute Donestebeko bazterrak ezagutu ditzagun eta gaurko bolondresa Arantxa Arregi, egunon. Egunon, Amaia. Zer moduz? Ongitazu. Oso ondo. Kontaiguzu, nora ekarri gaituzu? Mira, Donesten baditu xoko kaunitz, baina eustiz frontoia merezi duela ikustea zeren. Ikusten duzen moduan, bueno, alde batean hor ditugu sozietatea, aspaldiko sozietate bat, eta gainera da, bueno, nire ustez herriko jende gehienako hor parte hartzen ditugunak, baina nolabait frontoia hitz berezia da. Hemen laixoa jolasten da, laixoa da pilotan modo zarrena, hasi zilikan ja pilota, gaur egun ezagutzen dugun pilotan modalidadea, eta berezi da, ustean azkenean ez da pilota ez da botatzen paretan kontra, baizik jartzen da botarri bat hemen, da holako banko bat eta garrizko ditunak, hor jotzen dute pilota eta nolabait sake egiten da horrela, ez? Eta dire bi taldea joko tantuak eta dena kontatzen dire tenisen moduan. Eta igerrateko hortarako bai edo bai ezin da frontoia estali, horregatik egiten da bainikan baztanen eta malerrekan. Malerrekan mantentzen da bai oitzen eta baitare Donesteben. Eta gero berezia ere ditugu hor azken zatia, ikusten duzuen marra ura. Bai. Bueno, bere garaian pareta hori nola bait mugitzen zen. Ara. Egun ja ez, ezta? Ez, egun ja ez. Egun ja itxatxita da, eta bale. Eta nolabait frontoia motzago izateko, ez? Egokitzeko segun txapelketa mota edo. Eta gero hortarako ere aipatu barra da Donesteben ditugu pilotarik haunitz, erremontistak, eta nire ustez Donesteben plazan nolabait hau izanen da. Lehenago hemen egiten zen bestak, hemen egiten zen musika gaur egun, jaten daia bertze plaza txiki batera, plazoleta ditzen dugun plaza txiki batera, baina hemengo herriko entzut nolabait da toki politena eta ederrena eta nire merezitzen gaur azaltzia. Dudari gabe, pilotarekin lotura izugarria duen herria da, orduan ez da, Donestebe. Hori da, bai. Eta ze kuriosoa, laixoa eskualde honetan bakarrik mantentzea. Bai, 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 eta bueno, gero baitugu ere persona bat lana unitze indula gai horrekin, Tiburtzi Arraztua, segurazki ezagutuko duzue, liburuka unitze idatzi duena, eta nire ustez, beren esker eta nolabait jokalarien esker maintentzen da eta badile ere gaztiak goguak ikasteko eta bueno, merezi duela. Nire ustez gauza horiek maintentzia eta nolabait hortarako frontoiak ere maintentu barra da. Hori da. Ba, primeran, irrikitan jarraitze dugu herria ikusteko, beraz goazen. Plazterra, goazen.
Donestebeko kaleetatik jarraitzen dugu Arantxarekin, eta orain Elgorriaga zubira ekarri gaituzu. Bai, zeren merezi dela nolabait ikustea, badire gauza gaunitz erakusteko, baina nire ustez Donesteben pasatzen dire hiru errekak eta merezi dula nolabait aipatzea. Alde batean dugu, Ezpelura etortzen dena oizta urroztikan erreka, izena duna Ezpelura, gero Ezkurra eta Zaldiztikan etortzen dena Ezkurra ibaia, eta hemendik Baztango zubiraino Galbaraialdeko erreka izena du. Hor dugu bertze zubia, egurrazkoa, baina lehenago ziren bakarra hau, eta Baztangoa. Baztangoa ura, nolabait, trenabideekin ere lotura zuen, eta zeren, etorri garen tokitik, hor dugu Intzakardi parkea, itzugarri ederra da, eta nolabait, hortikan pasatzen zen lehenago, tren txikito deitzen geniona, tren txikito ura zen Irunetikan Baztanera etortzen zena. Donesteben badakit jaizaleak zaretela, noiz ospatzen dira? Ospatzen da ekainaren 28 dugu bezpera. Hemen altxafero botatzen da atxaleko 8 eta 29 da patroi eguna, San Pedro eguna. Guretzat ere erreka badu bere garrantzitsua, zeren bazkari azken egunean egiten dugu Intzakardin parkean, eta gero txarangakin etortzen gara nolabait oinez, unaino. Unaino, bai. Hemen elkartzen zeate. Hori da, bai, eta gero politia da, zeren azkenean, bueno, ikusten duzun moduan nolabait, Donesteben, herri bere nolabait, bere lehentasuna da zerbitzuak, ez? Eta zerbitzuak badire dendak gaunitz, badire bertze zerbitzuak, baina da eskerrak malerrekantzat nolabait zerbitzu ematea, ez? Naiz eta Malerrekan barnean herri handiena izan, baina nolabait Malerrekako herri txikien zat esker nolabait bizi da Donestebez. Eta hori nire ustez aipat importantea dira aipatzia, eskerra ematea, eta nolabait ikustea zubiak horregatik dugu alde bat Elgorriagako zubia, Elgorriagaraino joaten dena, eta Baztango zubia, Baztanetikan etortzen dena, eta nolabait Bidasoa eta Baztango erreka elkartzen dena. Primeran. Bisitarekin amaitzeko elizatarira ekarri gaituzu, zer du honek kontatzeko? Hemen, pena da ez ikustea, baina barrenean bada erretablo izugarri ederra, eta baita ere organo romantikoa izugarri, orain dela urtea honitzeko organoa da, eta azkenean dago katalogatua, zen Nafarroko Gobernuak badakizu badula olako katalogo batean, nolabait dago sartua. Eta egun erabiltzen da baita ere? Bai. Egin bat, hombre, aina hundia denez eta dagontokian, bakarra elizan, momentuan ez, baina gero nola dugu koro eder bat, probesten da ere bai egun horietan ez. Eta baita ere, aipatzeko hemen, Donestebeko bestetan, Tarapatan dantzatzen da hemengo plazan. Eta da dantza, aspaldiko dantza zarra, maintentzen dena, rekuperatuzenaren dela jantxun 35 urte inguru, neskak eta mutiko dantzatzen dut hemen, eta baita ere banderako dantza egiten da momento berean, ez? Gazte batek egiten dula, eta da izugarri politia merezitula ikustea. Eta hori dena hemen? Eta hori dena hemen do plaza, bai. Eta baita ere, nolabait, azkenean Eliza, lehenago zen torre defensioan bat, hor ikusiko duzue, hor badela kainonan zulo batzuk, hortikan ziren, bazen berze torre bat, hemen atzeko aldin, agorreta izen atzuna, eta nire ustez merezitula baita ere jakitea zer dugun, eta baita ere, aztin nahi patu nintzuen, nolabait, Donestebeko dendari, nolabait gaude, hau da, parrokia karrika, eta justun paralela dagona da, merkatarin karrika. Alde zarran ditzen duguna gaur egun, baina, bueno, azkenean herri txikia da,
Eta pena da, bueno, pues, komertzioak pues, maintentzeko ere gaur egun lana ederra dituzte, bueno, baina gara poliki-poliki, a ber, maintentzen dira. Baina hemen oraindik ere mantentzen da, ez da, ohitura bertan erostekoa, olboko herrietatik ona etortzekoa. Bai, baina, bueno, badire, nola baiz, bueno, bakizu gaur egungo teknologi berria hauekin, bai, interneten eta gauzaiek, bueno, pues, nola baiz, baina nire ustez herria hauek maintentzeko, importantea da, nola baiz, bai, denda maintentzia, bai herriko maintentzia eta herrikoa sentitzea, eh? Nola bai denak. Hori da. Parte hartzia eta pues, bai auzolana maintentzia, bai herriko beste parte hartzia, giro hori ez galtzia bedere. Hemen baduzu egun bat jostunei errekonozimentu egiten diezuna, ez da? Bai. Konta iguzu. Bai, Santa Luzia eguna. Retablon santun artean bada bat, Santa Luzia ama Virgina, eta egun horretan, lehenago garaian, Madrekako jendeak jaten ziren honitz, bai iratira, mendira, lan egitea. Orduan, egun horretan alabait probestin zuten, pues, erostera egitera, zer hemen jostunak honitz bat ziren, alabait, pues, horren bere beharrak betetzeko ez. Eta gaur egun, hori dena aldatu da honitz, baina maintentzen da eguna, egiten da jostunei bateri nolabait eman titare bat, errekonozimiento moduan, eta pixkot maintentzia nondik heldu garen, ze gauzak egiten ziren bere momentuan, eta nolabait gaur egun lan hori ere nolabait importantzia ematea ez. Eta egun, bueno, gaur egun egiten da feria, egiten da nolabait meza maintentzen da, hori bai, eta jendeak etortzen da, eta eliza betetzen da, eta bueno, egun politxea da bai. Ba, mila esker, Arantxa, Donestebeko txokoak hain ongi irakusteagatik, eta hurrengo bat arte. Eskerrik asko zuei, eta dakizu bezala, hemen gauden, eta pres. Mila esker ikusleo gaurkoan ere horri izateagatik, Malerrekako herri-zerrirekin ere asko ikasita disfrutatu duzuelakoan, hurrengora arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.